Motivazio politikoak izan dituen eta dituen kolore eta forma guztiak entzun, ikasi eta hausnartzeko bideari ekin genion Legazpiko herritar talde batek duela 8 urte. Egin dugun ibilbide luzeak erakutsi digu enpatia eta elkarrizketa oinarri hartuta bakarrik ekin diezaiokegula adiskide eta bizikidetza prozesu zintzoari. Ikusgarriak diren biktima guztiek jarri ditugu fokua, baina baita ikusezinak direnak ere. Eta indarkeriaren ondorioz beste sufrimendu mota batzuk pairatu dituen pertsonengan ere bai. Batzuk hemen zaudete, gure artean eta bihotzez eskerrak eman nahi dizkizuegu, eman eta eskaini dizkiguzuen guztiagatik. Sabemos que abordar las heridas y las enemistades del pasado es un camino largo y complejo, pero tenemos claro que el encuentro y el entendimiento mutuo es el camino para llegar a la utopía de la reconciliación. Y cuando pensamos en compartir este aprendizaje con la ciudadanía de Legazpi, visualizamos este espacio en la naturaleza, aquel espacio, en Mirandaola, un espacio circular compuesto de 8 bancos de piedra y protegido por 8 árboles, algunos de ellos adultos y otros recién plantados. Es circular porque es un círculo donde hemos compartido nuestras vivencias y escuchado los testimonios directos de algunas de las víctimas del pueblo. En círculo hemos llorado y reído con ellas. Horregatik, espazio honen simbologia eta garrantzia zuekin partekatzeko beharra sentitu dugu. Gune honi bizitza emateko grina. Herriko eragileek espazio honetan, elkargunean, ekintza desberdinak gauzatzera gonbidatu nahi zaituztegu. Desberdinen arteko errespetua eta enpatia sustatzeko beharrari eta bizikidetza sustatzeko nahiari jarraituz. La violencia de motivación política, la violencia contra las mujeres, acoso a personas LGTBIQ+, bullying, xenofobia, da igual cuál sea el conflicto. Aprender a convivir es un aprendizaje universal. Egin dezagun elkargunea gure. Legazpiko herritar guztiontzat da. Legazpiar guztiona eman diezaiogun bizitza. Mila esker, Legazpiko Herritar Foroa. Zentzuz begira ditzagun gauzak, izan dezagun ardura, topagune hau izan liteke, irtera eta helmuga. Kaixo guztioi. Gaur hemen elkartzea ibilbide luze baten emaitza da. Garai batean, nere barnean gorrotoa, amorrua, beldurra, impotentzia sentitzen nituen. Urteak igaro ziren horrela, iluntasuna zen nagusi nere barnean. Eta iristen da beste garai bat, hainbeste kalte egiten dizuten emozio horiei aurre egiteko nahia, beharra eta gogoa sentitu nuela. Baina ez da erreza, nola? Norbaitek Nere pentsamenduak irakurri balitu bezala, urte batzuk igaro ziren eta hor agertzen zarete zuek. Legazpiko bizikidetza eta erreparazioan lanean zaudeten herritar taldea. Azken finean, mina da. Eta orain hemen gaude, fase bat ixten. Niretzat une berri baten hasiera da. Nere ustez, hau delako bidea. Bakoitzaren egia, denon egia, herriak ere jakin behar duelako. Batez ere, gure ondoren datozenei egin behar diegun transmisioa egia bere osotasunean delako. Mila esker. Somos Irati, Javi y Anabel, una familia de Legazpi que ha sido blanco de distintas acciones violentas por el hecho de que Javi ha sido hasta su jubilación ertzaina y siempre ha querido voluntariamente trabajar en su pueblo, con el convencimiento de que así su trabajo era más efectivo. De las acciones violentas recibidas, las más públicas, porque hubo muchas, fueron pintadas en calle Plazaola y alrededores, e incluso en el mismo ambulatorio. No tuvimos ni juicio, ni derecho a defensa. Nos inyectaron el miedo directamente en vena. El silencio era lo que imperaba entonces en nuestro pueblo. Silencio por miedo, silencio cómplice. Nadie nos preguntó cómo estábamos. Lo único que en un principio teníamos claro era que queríamos seguir en nuestro pueblo. Después de andar unos meses como pollos sin cabeza y de perder a nuestra hija, optamos voluntariamente por el silencio, para proteger así familia, amigos, compañeros y a nosotros mismos. Restringimos nuestra presencia en lo que familiarmente llamamos la calle y nos centramos en ser felices y movernos prácticamente en el barrio o fuera de Legazpia. Pero la vida nos tenía preparada la mejor de las sorpresas, el mejor de los regalos. Y todo esto viene del grupo de ciudadanos de Legazpi. Este grupo, compuesto por mujeres y hombres de nuestro pueblo, nos ha acompañado y ayudado en nuestro proceso de sanación. Estos hombres y mujeres, con su fuerza, su escucha, su saber hacer, junto a nuestro trabajo personal durante más de 2 años, ha conseguido que hoy estemos donde estamos. Solos no sabíamos cómo hacerlo. Jamás nos cansaremos de daros las gracias. Nosotros defendemos la memoria, la verdad, la justicia y pensamos que el que odia muere y el que perdona avanza. Para nosotros, el espacio del Elkargune simboliza un punto de encuentro de todo nuestro pueblo, que avanza unido para luchar contra violencias diversas y hacer de Legazpi un pueblo cada día mejor. Si quieres ir rápido, ve solo. Si quieres llegar lejos, ve acompañado. Individualmente somos una gota, juntos somos el mar. Podéis contar con nosotros para avanzar. Muchísimas gracias por todo. Mila esker. Benetan txundituta entzun deten zuen testigantza horrekin. Flipantea da, ez, gure herri txiki honetan, hain aparte dagoen herri honetan, ez, kapazak izatea gure gizarte txikia, ez, aldatzeko. Eskerrik asko zuei, parte hartu duzuen guztioi, ez, hori bat da, benetan. Ni hasiko naiz Atxagarrik idatzitako kanta batekin. Aukeratu dut kanta hau, bueno, bizitzari buruzko gogoeta bat bada, eta holan dio. Bizitzak ez du amore ematen, inon inola aurrera ingo du. Atseden gabe zoraturik, neurririk ez baitu. Bizitzak ez du etsitzen, ez bada moaratzetan, ez badu egiten amets, oihanarekin egiten du desertuarekin. Eta hala, iraila garo gorridunak, soilik elur, soilik otso, barren zabal eta izoztu izan nahiko zuke. Eta izan nahiko zuken eguzkia, argi huts eta zorrotz eguzkia. Erlen memoria ohean eguzkia. Gaua berri, hastapenetako garaiaz, oroitzen da bereziki, orduan ez baitzen, gaua besterik. Era berean sekula ez, edo beti, beti, beti esanka dabil, nire bihotza erabakitzen ditu, zoritxarrez bere desira guztiak. Biz bakarretan, biz bakarretan, biz bakarretan, biz bakarretan. Honaino iritsi gea, eskerrik asko, etorri zareten guztioi, gracias a todas las personas que habéis venido. Gaur pare bat urtetako prozesu luze, intenso eta garrantzitsu bat ixten dugu, eta zuekin partekatu nahi genuen. Eskerrik asko prozesu honetan zehar gurekin egon zareten guztioi. En el centro, en la periferia, dar las gracias a la mesa de convivencia política del ayuntamiento, que ha estado siempre ahí, al ayuntamiento, a la ciudadanía, a los artistas que han formado parte en algunos momentos de todo esto. Eskerrik asko benetan. Kaleetan ikusiko dugu elkar, egin dezagun gizarte hobeago bat guztiontzat, eta orain bokadutxo bat. Eskerrik asko. Oso nervioso jarri naiz, ze ez da ohikoa, ez, kantatzen hastea holako testigantzak entzun da gero. Ez, oso importantea dala nik uste holako herri txiki baterako, ez, holako ekimenak sortzea, gehien bat gure aldatzeko gai diren ekimen hauek, ez, nahiz eta bide luze horretan, ba, hainbat, ez, hainbat, ez, ziurrenik, hainbat zulo edo, bueno, edo, ez, indargabetze baita ere, ez, baina suposatzen dut, behin honaino iritsita gehien bat nik jasotzetena, ez, kanpotik etorrita, holako emozio pilpilean. Eta oso harro sentitzen naiz, eta sentitu naiz kantak abesterakoan, ez, hori ikusita, ez, ze nolako lana egindan eta egiten ari diran, ez, herri mailan, eta horrek pozten nau pila bat. Ze esan nahi du herria oraindik komunitate txiki hau bizirik dagoela, ez, eta baditula erronka importanteak, nahiz eta erronka txikiak izan, ez, baina erronka importanteak. Eta nik uste holan eraldatzen dirala gizarteak, ez, gauz txikiekin, ez, baino, herri mailan oso barneratuak diranak, ez. Eta hori litzateke. Gaurko ekitaldi honek suposatu du niretako, prozesu luze baten itxiera eta prozesu berri baten irekiera. Emozioz beteriko eguna eta sakona, oso intensoa eta beharrezkoa. Beharrezkoa, jendea jakin dezan, zertan zabiltzen herri talde bezala, eta ze fasetan dagoen eta ze bide hartu behar dugun. Orduan, intensoa, aberatsa eta beharrezkoa. Egin behar dan zerbait eta aurrera jarraitzeko. El día de hoy, para mí ha supuesto una forma súper bonita de terminar un proceso que empezamos hace mucho tiempo, pero sobre todo de terminarlo en el pueblo, con gente del pueblo, porque yo pienso que hay mucha necesidad de hablar, pero mucha, mucha también de escuchar. Para mí es muy importante, eso, la memoria y que esto no se pierda. El día de hoy, creo que ha sido el cierre de un ciclo y el comienzo de otro. Y creo que es, como la, el, el, un poquito también el, el, el regalo del trabajo que llevan haciendo mis aitas y todos vosotros y todos los demás durante estos años. ¿Qué es lo que has sentido cuando has visto a tu madre hablar? Sí, habíamos ensayado mucho en casa, entonces ya lo sabíamos, pero ha sido como, o sea, estaba como un flan, soy un poco también llorona y estaba nerviosa, pero he sentido orgullo, orgullo de verle tan fuerte y verle, contando lo que hasta ahora ha callado y lo que creo que, hay que contar y deben de escuchar, y hay que escuchar también a los demás. Herritar forotik natorren bezala niretzat izan da itxiera zoragarri bat. Demostratu izan daitekena aurrera jarraitzea badaola, utopia bat zana, iritsi gea utopia horta eta orain indarra ematen digu beste utopia bat hartzeko, ez? Eta batipat ikusi posible dala bi biktima desberdinetako pertsonak elkartzea, minetaz bat egitea eta aurrera jarraitzea. Herritar bezala ni nago satisfetxísima. Egin dugun lana eta eskertu behar diegu beraiei, porque gure lana ezinezkoa da beraiek ez balin badute parte hartzen. Así que eskerrik asko batipat beraiei eta zer suposatzen dun? Laneako jarraitzeko gogoa. Hoixen. De momento, para mí me parece esto algo muy grande, algo impensable que se llegara a este punto de conexión, de acercar las posturas, el sentir, a mí la sensación es hasta como de paz incluso, como que te has liberado de algo que tenías ahí que te dolía y ahora es algo que, vamos, yo, impensable, es algo impensable para mí, muy emocionante, sobre todo en el testimonio de tanto de Anabel como de Itxaso. A mí me ha removido mucho por dentro, pero ha sido como las lágrimas que me han salido, ha sido como de liberación. Es algo que yo no hubiera pensado nunca que hubiéramos podido llegar a este punto. Y es bueno que esto la gente lo conozca, para que no vuelva a repetirse y luego para que la gente sepa que somos capaces, que somos capaces a través de estos grupos, el que se puede llegar a conseguir y que se puede llegar a lograr. Se puede lograr esto. Y por supuesto, una labor excepcional la que habéis tenido, Es que, vamos, sois como que os tendrían que dar un premio, como, es verdad, como los Óscar, os tendrían que dar un premio, porque habéis sido capaces de llegar, que hayamos conseguido esto, que es algo muy grande, y sobre todo para los que lo hemos vivido de primera mano, pues de agradeceros, para agradeceros. Y luego incluso la afluencia de gente que ha habido, que eso a mí creo que tendría que darse a conocer más, lo que estáis haciendo, la labor que estáis haciendo, y que llegue a mucha gente. Muchas gracias a vosotros.